Proiektu honetan partatzen arrazoia azkenan izin ikusten genuen arrati mailan eta bai azkenean gizartean generalean enpresateko eragin bat. Eta kasu honetan iniziatiba txiki batetik azkenean gure egunein da bultzatu euskararen erabilera enpresa munduan, kasu honetan ilunen. Egoteko hemen arratian enpresa denak ia altzaten badugu mankomunitatea eta dena. Gure ikasleen lan praktikak hobetzeko aukera paregabea delako. Eta bai, arratian euskararen erabilkerari batez be lan munduan bultzakada bat emon nahi dugulako be. Euskara gure artean erabiltzen dugun hizkuntza izanik gure ama hizkuntza eta kalean familiarekin hitz egiten dugu eta erabiltzen dugu eta hori enpresan ez da islatzen eta hori islatzea nahiko genuke proiektu honen bitartez. Hemen lan egiten dugunok euskaldun garenok jarraitzeko kanpoko bizitza lan esparruan. Nik guk egiten dugu zaleginek euskara tuteko negozioa eta espero dut beste arratiko enpresa batzuk bardintxu egiteko. Euskararen presentzia euskaldeko enpresetan eragotzea. Aprobetxe duguna da euskara egotea enpresan bertan agerian eta euskaldun giro handiagoa. Fomenta euskaraz herritan eta ia jendea azten bada euskaraz hitz egiten egia. Helburuetakoa dana proiektu guztietako papelak edo artxiboak edo prozesuen horriek euskaraz ipintea da, zer behar da guztie. Euskararen presentzia lan mundure batea eta horretarako guteko enpresa asko hartu emona, gure ikasleak enpresetara jaten direz, eta sarretan pasten diakune da enpresako jenteak ez dakila euskararik edo ikasleak ezin direla komunikatu euskaraz. Espero dugu esfortzu txiki bategaz lortzea euskara gure lanean egotea, presente. Dokumentotan, modu fisiko batean edo. Hasi gara kartelak eta euskaraz ipiniko dugu, danak. Gure prozedimentu guztiek euskaratu ingo duguz eta hizkuntza erabiltzea. Lehenengo eta behin, gitzike gauzak eta hasieran berba egiten, gero berbatik pasau gauza ofizialago batzutara eta gure hori lortu. Gitzike jentea euskara mundura bultzatutea.